Ta txarrik itzen, norri zeten zan matarifea? Zeu izen zara matarife? Ilotin usanean. Baina ez da jo, haitxok jurik matarifea. Haitxe? Barrio guztiko bizitxua. Barrio bidikoa, horreko barrioak, emekoak eta... Bera ibiltzen zan, gero etxerik etxe hiltzen. Eta hori zer, paga itzen zan? Paga itzeakon berari? Gure etxekin inorzteko. Inorzteko bra. Buskentza bat edo, bi motortzen zan, eta jatorri betiko motortzen, eta etxera. Ze txarri hiltzen zan, egun handi iseten zan, ez da? Orduan bai. Goxiko bederatzi etako, segun depende baina. Guigan gotxetik beti izin da, zer behar asko ondula txarri. Eta zer, auzoko jentea bere etorken zan lagunduten? Bestaldekoak. Bestaldekoak, zer? Agarra itxeko. Hori, agarrateko bi edo 3 lagun berdire, ez da? Bai, lagun bi 3 oto baina, lagun bi bere utzitzeko ezen. Ni hemen ibiditzen horre goza bateaz, ofizialez. Bueno, zera izan, kabregas, esatzen da, usaba, eta txarri bide iruditzen, eta bentsabizan, eta sale etorrotuna, eta gupin artean lan beti itzitzen zen. Eta kadra bat amar eta entzen txokeagaz, gero besteari atzean dutzitzen, batek atzean ondo dutziz gero batek fazilitzen. Horren, bi inoztien behar zen. Eta zer, gantxoaz? Gantxoaz atraten zan? Depende. Gantxoaz atraten zan baina. Edo gero oratu gantxoaz, edo zer? Gero haitxe, bertan koiu gero ezegun zela txarri, edo zela manaketa da txarri. Kanpolata bari inozun bada zerean, eta kanpolata eta bilur bat ere bertan behar bardin. Eta gero, kutsilloa sartu, nondik sartzen dako kutsilloa? Zamaten nondik da, zeke bedarik utratik. Baina papadatik. Eta gero, odola batu inberri izeten da, ez da? Eta hori, Andran, kontu izeten zan? Edo, gizonak bere batzen izetere? Beran zen minean, ekoitere bekelan nahi, beran nahi izetan. Bai. Odola gero ganera ere inin berri izeten da, ez da? Bai, gortu inostatzen. Bai. Zanak egin giroetako ipean. Bai.